Astebururako gesaltza Añanara joan gaitezke. Esan didate bisita gidatuak egiten dituztela. Gatza nola egiten den eta hori guztia azaltzeko. Zirguitu antzeko bata. Interesgarria dirudi. Hori Araban dago, ezta? Bai, Gasteiztik ze egongo da. 25-30 kilometrora? Hor nonbait. Balderejoko parkerako bidean. Eta zer dira, bisita gidatuak edo? Ze ordutan izaten dira? Bai, aurrekoan egon nintzen interneten begiratzen. Orain goi denboraldian goizez eta arratsaldez egoten dira. Uste dut jartzen zuela 10-etatik ordu bat dira izaten direla goizez. Ordu bete irauten du bisitak. Goizez joango gara, ezta? Bai. Eta eguraldiak zer esan du ba? Irratian entzun dut hodeiak izango direla eta nahiko estalita egongo dela. Eta euri apur bat egingo duela agian, baina oso gutxi. Araba parte horretan fresko egingo du gainera. Bai, bero ez. Irratiak gehienez 20 gradu egongo direla esan duta. Baina arropa gehiago eraman eta ziraren batekin... Bai, eta hori, ze arropa mota eraman beharko da? Arropa erosoa eramateko jartzen dute, eta hotzari aurre egiteko arropak. Nik uste dut mendirako arropa eraman beharko dugula. Eta hori, ziraren bat, euria egiten badu. Orduan, mendiko prakak eta zapatilak, txamarra, eta agian elastiko termikoak, ezta? Bai, eta gero espejon bazkaldu aldugu. 5 kilometrora dago, eta han badago merendero bat, ibaiaren ondoan. Etxetik eraman dezakegu zerbait jateko. Ez dakit, tortilla batzuk eta estekiak. Bertan gainera, taberna bat ere badago. Eta han eros dezakegu, edatekoak, eros ditzakegu. Han geldi egoteko beharko ditugu bai, arropa sendoagoak. Ondo, dena den, nik badaukat beste ideia bat. Euria egiten badu, edo hotz handiagoa egiten badu. Bai, zer? Pilota partida dago Gasteizen. Eskuz eskuko txapelketaren finalerdia. Orduan, goizean gesaltzara joango gara, eta ez badago giro, jatetxeren batean bazkaldu aldugu, menuren bat edo, eta arratsaldean Gasteizera joan partida ikustera. Ez da ideia txarra. Han behintzat epeletan egongo gara.